Mesedez eskatzen dizut bidea mailara arte ikustea. Gauza garrantzitsua da esateko da. Mi esker. Zure izkera horretatik, badirudi ni baino askoz indartsuagoa zarela pentsatzen duzula. Jakina oso zure gainetik. Turn down for what? Turn down for what? Irabazi egindik. Zuen soldadutxo zuharrak, sasoi-sasoian ez daudelakoa daukat, ez duzu eustu. Itxoin eusartu arte. Zaude lasai eta geldi. Beste zeren ni arduratzea nahi baduzue, laster garbituko ditut. Kontu zer dioan, izakitxo hauek oso minkorrak baitira. Abai? Candy perreo, candy perreo, candy perreo, dale candy, candy perreo, candy perreo, candy perreo, azota, azota, candy perreo, candy perreo, candy perreo, dale candy, lo quita como candy. Que Kelvin el sacamostro. Lo quítalo, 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 Bere erasoa saiestuko aurre emango diot. Kontuz! And his name is John C. Oraindik ere biziri. Orain nola zenbat unitate duk bere burruka indarran. 8.000 unitatetik oso gora dabil. Ziteke, nire tresna hori gaizkizten ideak ezin dikein desmingarri izan. Spike, that's the wrong number. Hauxe harritzeko. 1100 unitateko burruka indarra daukan soldadua menperatu dik. Horrek esan nahi dik soldadu hori raditz bezain indartsua zela. Beraz, gizon honen indarra 1100 unitatetik gorakoa da. Eta orain zer nahi duzu egin dezadan, agindu. Beste zer batera pasatu nahi duk, aizak zera. Nekatuta alago. Bizkat bai? Orduan ezingo dioke zeriekin? Orain presto. Zer, baina nork egin
nik hori? Behera duk, baina nola zitekek kontuak behin betiko garbitu nizkiola ustenian. Azarto, harrapatu gauza bazara. Zeri begira zaude, harrapani! Lurtaralua. Damutu behartzaik niri burla egin izana. Geldi, haulegi dago defenditzeko! Eta orain Krilin ere bai. Krilin ere hildu? Bai, amaitu duk. Oiuekin ozen gurera urbildu. Zerbaitetan dut egin bada, aldatzerik bada, garerako izango. Nauzu inola ere harrapatuko. Ez, laster ikusiko diago. Egitak azken agurra! Inguruan desegin dezakezu izarrak eta planetak, baina ni ezingo nauzu desegin. Surprise, motherfucker! Bigarren parte bat izan nahi ezkeo, Cell eta Bull sagakin eskatzea baino ez tezuen, baina bideoa ez da hemen amaitzen. Adi, hurrengoen. Bikoizketa Euskaraz kolektiboaren adierazpena. Euskarazko bikoizketa hil zorian. Euskarazko bikoizketa hiltzear da. Egungo errealitatearen gordintasuna adierazten duen baieztapen latza eta penagarria. Azken 30 urteetan, gure herriaren hizkuntz normalizazio prozesuan ekarpen garrantzitsuak egin dituen jarduera hau azkenetan da. Bikoizketak ahalbidetzen digu mundu zabalean sortzen diren era eta molde guztietako ikusentzunezko produkzioak gure hizkuntzara eta gure gizarte ezaugarrietara ekartzea. Bikoizketa Euskaraz kolektiboak badaramatza zenbait urte Euskadiko erakundeak lan jarduera honen atzerakadaz eta egoeraren larritasunaz ohartarazten. Erantzuna ordea hitz hutsak besterik ez. Gure aburuz, ETBek telebista publikoa denez, herritarren hizkuntz normalizazioan eragile ez ezik, aitzindari eta bultzatzaile nagusia izan behar luke gure lan jardueraren alorrean. Zer esanik ez, borondate politikoa ezinbestekoa dela zeregin honetan. ETB bat hilda dago. 2015ko irailean ikusentzuleen kopurua 1,6, hutsaren urrena alegia. Zerbait egin beharko da lehenbailen erabat lurperatu aurretik. Besteak beste, audientzia kopuruei garrantzia txikiagoa eman, euskarazko programazioari dagokionez behinik behin, eta programazio parrilla egonkor eta iraunkor bati eutsi, euskarari garrantzi handiagoa emanez programazioaren alor guztietan, izan ere, euskara bera baita euskal telebista izateko arrazoi. Eta honetarako, ETB bat telebista publiko generalista, integrala, kalitatezkoa eta euskarazkoa izatekotan, nahitaezkoa da agindu politiko argia. Egin dezagun egin beharrekoa, ETB bere euskarazko kanalekin, euskararen benetako telebista tematikoa izan dadin, lehen mailako eskaintza zabal eta erakargarriarekin, genero guztiak barne hartuko dituena, eta herritar guztiei zuzendua, haur, gazte eta heldu, inor baztertu gabe.
Segurazki, ezaguna egingo zitzaizuen entzun berri duzuen ahotsa. Aurreko belaunaldikoak zareten hoi, bai behintzat. Prez nago baina bat desagertzekotan zeu izango zara. Bai, Son Gokuren ahots mitikoenetako bat. Eta hotz horren atzean, milaka pertsonai. Eta pertsonai guzti horien atzean, urartzaroa, poztu duten, pertsonaiei, bizia ematen dieten, pertsonak daude. Baina hau, tamalez, bukatu eginda, Euskal Bikoizketa, hil eginda, edo hobesan da, hil egin dute. Ziurrenik honetaz, jabetuko zineten, ETV batera Tele5ko programen imitazioak ekartzen, hasi zirenetik. Marrazki bizidunak erabat baztertuz, eta ETV3 Teledoraemon 24 ordutan bihurtu zutenetik. Aurretik kanal honetaz gozatzen zuten aurrez keskatu gabe. Argi dago, audientzia kopuruak garrantzitsuak direla, baina badaude garrantzitsuagoak diren eta funtseskoak diren gauzak. Hala nola, aurrei euskarazko edukiaz gozatzeko aukera eman, eta euskararen normalizazioan lagundu. Are gehiago, iraunduen urteotan izan duen garrantzia izan eta gero. 80ko hamarkadan jaio ginenok, euskarazko marrazki bizidunen programazio zabal batez gozatzeko aukera izan genuen. Hortaz, privilegiatuak sentitu beharko ginateke, baina ez, norberak ikasitako hizkuntzan garaturiko edukiak ikustea, ez da privilegio bat, behar bat baizik. Are gehiago, adin hauetan, jorratzen dituen atalak funtseskoak direlako, aurren heziketarako. Euskara, nire ama hizkuntza da, eta euskarazko marrazkiak ikusten hasi eta handitu naiz. Orain, nire lehen gusu txikiak ezinezkoa du ezuiketa hau jasotzea, eta Klan edo Disney Channel bezalako katetara joan beharra dauka. Euskarazkoak aspergarriak direla esanez, beti berdina ematen baitute. Neri honek pena handia ematen dit. Ez niregatik nik nire momentua izan baitut, baizik eta ekintza bioiz gabe hau egin zutenek kopuru handi bat baztertu zutelako. Eta kopuru honi dagokio hitza zuzen ere, beraiei baitaude marrazkiak zuzenduta. Seguru nago, Urkullu jaunari ez diola honek pena handiegerik emango, eta gustu handiz jarriko diela bere jobei, edo dena delakoei, Boing, Klan eta horrelakoak. Eskerrik asko, honen alde, borrokatu duzuen guztioi, eta borrokatzen jarraitzen duzuen guztioi. Eskerrik asko, urartzaroa poztu duzuen guztioi. Eta hau, egoera tamalgarri honetara eraman duzuen hoi. Malkoak, aurpegia, zeharkatzen didan bitartean, mesedez eta arren eskatzen dizuet. Egizu zerbait, etzazu utzi hiltzen gure hezkuntzarako eta guretzako, hain garrantzitsua den, hau, mila esker. Beno, zorionez dana ez da nilune ez da, badare, hemerotekak, eta, euskarazko, ikus-entzunezko edukiak, biltzen dituzten, bestelako horri aldek ez. Eta biltzearen alde, lan iteuenak ez. Adibidez, euskalen kondiz dau, ikustazuten hau, eta, bastante ondo dau. Ezautzen ez bazenuten hau da, ikustazuten hau. Eta, ni azken aldin One Piece ikusten nahi nez, hemen dago. Eta, ez da oso ez, da 36. kapitulun ikuste utzi zioten, eta, hemen dare, online ikus daitezke, o bestela deskargatu daitezke, online ikusteko, ikuste zuten ez, Google Drivera egota dare, eta, hor dare. Guztiz euskaraz dare, eta oso ondo dago. Ula baimenik gabe joaten bagara ere, ez da? Oso errukitsuak izaten dira. Latzak zian marraztu. Bekatua da haren arauak ez betetzea, ezin duzu lertu? YouTube izango balitzu. Ez dio esola, alare joango gara. Jainko horrek debekatuaren joan nahi du.
Eta ikusten zuten ez, katalogo handia dago. Asko osoak dare, baina bueno. Gero, pelikulak badare, katalogatu dare, 13 urtetik, gorako, dokumentalak, kirolak, pilota gehien bat, baina, bueno, herrikirolak ere badare, boxeoa. Bueno, zuek kuskuseatu zazute, oso ondo dago. Eta gero, marrazki bizidunen kantak, nortzuk lagundutzen duten proiektu, eta bueno. Eta gero, ikusten zuten ez, nahiko gutxiro eguneratzen dute. Eta bueno, hor klikatzen bazute, forora zoazte, izena emate zute, eta foron parte hartu dezakezute, eta oso ondo dau. Eta bueno, hainbat buruz hitz egitea, foro normal bat eman. Eta Beno gero baita, euskomanga.com weba dau, oso ondo dauna baita, hemen iteguena da, Japonieraztan dago animea tamaga euskarara azpititulatu, niena ez oso honen oso zalea, mangana eta esan nahi dut, baina, bueno, interesa bat zute, oso ondo dago baita, ikusten zuten ez, online ikus daitezke, beste foro bat eman, nahiko itxur oso da, oso ondo dago esan. Toi, deskargatu daitezke, online ikusi, zuen aukerara dago. Bueno, gero uste zuten ez, katalogauta dago, manga, animea, hemen ikus daitezke, eta animea, hemen aukeratzeko aukera zute, zuek kuskuseatu zazute foroa, artikuluak, eta hoizan esan nahi duen guztia, eskerrak ematea Euskal Bikoizleen kolektiboai, audioi grabatzeagatikan, bideo honetako espresuki, eta Eusko Manga kokidei baita bideoen montaketan eta lagundu izanagatik, eta mi esker, bideo ikusi izanagatik, zabaldu zazute zuen lagunekin, eta horrengotan ikusten gea, aio!